kontzertu izan behar zuena, ba, azken aurreko izan behar da, bai, gure agurra, agurro ofiziala laudio, eta eskerrik asko emene bat aitik. Jo, que se, ez gara inoz ondiak izan, eta gaur ez gara beha oso ondiak izango. Bai, tira. Cabrones. Ahí va. Huye del futuro. Julio, apagar luces y...